negua atejoka daku dagoeneko, alde batera itxi ditu egun bero horreik eta ja igarten da, ja hotza, txamarria jantzita, eta neguak imatera zer dator, neguko barazkisak, neguko produktuak, eta horreik esauketara etorri gara zintzu dian, konsumiten dianak, eta hortarako Jon Ruiz eginokin inju itzordua hemen izurtzan gauz, Bizkaixan, eurak bergararrak eta arrasaterra dira, eta kontauko osku Jon Ruiz eginok, zer dan europatzen dagoena, zer dan eurak ekoizten dagoena, eta zeintzu dian, sasoiontako barazki nagusiak. Guazen egutegi barrura eta beha kontauko osku zer dakon eskuartian. Egunon, Jon, hemen ikusten zaitu azelga batzen, azelga beste batzun artean, pentsatzen dut neguko produktu horrek izango dela, baina zuk azalduko dituzu. Zeintzu dira negurako landaketan dian produktu horrek, barazki horrek? Momentu honetan neguko produktuak gu dauzkaguna behintzat, azelgak, espinakak, letxugak invernadero barruan eduki aldie, eskarolak, gero kanpoan normalean ukitzen dira porruak, nik uste porrua dela igual gure inguruan produktu izarra, negukua, eta gero asa familixako danak, izan asia, asagorrixa, brokolixa, asalorak, bruselasak. Pentsatzen dut batzuk negute gixan bestatu kanpuan, izango dela baita neguak dakarren hotzorrei aurre iteko, ez? Hori, batzuk igual hobeto aguantatzen da kanpoko girua, eta beste batzuk erosu dare invernadero barruan. Zeintzu dira gehien konsumiten dian produktu honik, esan dozun honik danetatik, haikatu dozu, porrua dela izarra, baina porrua beste batzun artean izango dela pentsatzen dut. Bai, nik uste dut gure inguruan batez be porrua eta igual asaloria asak, bai, nahiko... Noiz hasten zai landaketan, karo, neguan jaten ditugu, baina hori prozesu luziagoa izango dela pentsatzen, noiz hasten zai lanian eta noiz arte irauten dago prozesu horrek. Normalian, neguan kasi ezin da lurrik landu, klimagatik, orduan neguko produktu ixadanak udan ziar prestau dira. Udan nik uste normalen dela ekaina bukaera San Juan ostian hastia negua prestatzen, eta gutxi gora bera guztu bukaera arte. Bi eta erdixan edo gutxi gora bera 6 hilabetetako hortua prestatzen da. Pentsatzen dut orduan neguak eragina izango dagoela bai hortuan, ez? Ez, esango dut, landaketako igual zaila izango da, ez? Bai, neguan neguko lana hundizenak izaten da igual gehiago jasotzea eta ez lurra prestatzea baizik eta udan prestautako dana eta udan ipinitzako barazki guztiak usta hori batzia. Barazki honek zerbait berezia badakoi, neguan jatiarren edo ez dakit hotza danak hotzak beste batzu baino gehiago aguantako dagoen? Nik uste dut baietz hori da, dara inda klima hotzau batera eta eguraldi hotzau batera, ilunau batera, esiau batera, egokitzutako barazkiak izaten dira. Danak baina ezaugarri komun bat doakoi, ekologikoa diala, horreri garrantzia ondixia mutezatzu. Hori da, gu oindala 10 urte hasi ginen hemen lanian, da hasieratik argi uki ginoan ekologikoan aldeko apustua eta hasieratik eredu hortan hasi ginen. Negutegi barruan bai, ikusten dugu, barazki pilatxoa gotzuela, negutegi kanpuan be, zerbait badakotzu da, ez? Bai, hala da. Joango gara ikustera eta irakutziko zu ia zer dagotzuen, ze barazki egotzuen negutegi kanpuan. Negutegitik urten gara, kanpor urten gara, aire librera, eta hemen ikusten du, hemen produktuak landatzen dozuela, barazkisa landatzen dituzuela. Zer da atzien dako una, kasu honetan neguko produktu hau? Momentu honetan porruzai hauko hemen, kanpoan dauzkogun barazkisak eta kanpoan mantentzen dituguna neguan die, negua ondo pasatzen da dituzten produktuak, barruan igual pixkat delikagoa sartzen ditugu, eta kanpoan porrua da neguko izarra eta hau porruzaia. Neguko hotzorreik honek hobeto mantenketan dago, ez? Hori da. Berezitasunik badakoi porru honek neguan
negurako landaketan dian Bai. porruak. Bueno, gu porruak igual sasoi batzutan eukialdaren arazua da, lurra oso guztitza honien eta etaratzean apurtzekua. Eta horregatik gure kliman eta batez be Bizkaia eta Gipuzkoan porrua sartzen dugu modu batera, nun hori ez gertatzeko, eta sartzen du porrua okertuta. Orduan, normalian bertako porru oker bat moduan izaten da. Ikusterik badaku, Bai. ataratzen duzun porru batekin? Bai. Hori da. Olako txeformi. Ikusi ege hor okartuta dauela, ezta? Eta hori da batez be errasteko etaratze hori. Horrek desberdinketan dago, desberdin du baino, oiku hau da ikustia gure lurretan. Hori da, bai. Beste leku batutan beste modu baten sartzen da, bertara egokitzuta, ez? Apur bat komento duzu, ez? Neguan batzutan lurra bustitia goten dela, temperatura o klima alata. Baina zela eragin dago azken urte honetan, ondan klima aldaketa horrek izango, uda apurtxo bat luzatu egiten dela, udazkena ez dela hainotze izaten, udakin parekotasun gehiago egiten dagoela neguakin baino, eta horrek eraginik izaten dago, hortuan zuek landaketa prozesu hortan edo? Bai, alde batetik, nik uste pixkat luzatu indozkula landatze epe hori, lehen igual abuztu bukararako negu dana egon biazan preparauta o sartuta, eta hori igual pixkat luzatu lehike hori, iraia erdira arte edo. Bestalde, udako produktua be luzatu indie, igual tomatia batzen dugu pixka berandu arte edo, temperaturak eta albidetzen da belako. Eta gero igual azken urtietan eduki duguna da, ez dakit zuzenian klima aldaketakin zerbitzu dukan edo, baina igual izurritien gorakada bat. Hasi porruan eulixa, intxaurrondotan be agertu dan... gutxi batzen dira, intxaurrak bai. Eta hori dana, ez dakit jaber, dakitzuen, ala dan zeuen uste bat, ez? Klima aldaketak eragineko... Bai, segurazki eraginen bat egiko zeban. Mundu global hone be bai, izurritiak alde batetik bestera mugitzen dira pertsonak eta merkantzia bezala, baina imaginatzot klima aldaketa horre be eragiten da dela, ez? Desoreka bat sortzen da momentuan, beti berrezagoa da. Esan du, ja negua bertan dau, negua ieteko dau, noiz hasiko zai, noiz akaboko duzue bai produktu honeik batzen? Neguko produktua normalian bukatzen da landara hauek egoten dien neguan geldik, eta udaberrixan egunak luzaten hastian da temperatura igotzen hastian, loratara jotzeko joeri hauke. Orduan, batu bia die loratara jun aurretik. Bai porruak, bai asak, bai asalorak, bai brokoli, bruselasa hori edanak, normalian otzaia martxoa ingururako batuta egoten die. Eta nun eukiko ditugu eskuragarri? Gu zapaturo tenga bergako azokan, eguaztenetan be bai, kontsumo talde ezberdina dauzko Arrasaten, Osintxun, Bergaran, Eibarren be bai, eta gero ere inda jandendetan partega. Oso ondo Jon, mi esker, zeuen negute gisa eta kanpoko hortu hau erakustearen eta salketiaren apurtxo bat negua ze berezitasun dakon, ez? Bai hortuan landaketan dian barazkitan. Eskerrik asko. Oso ondo, zuei. Thank you.